bere garaian esan genuen moduan ere orain bere horretan mantentzen gara. Espero dugu epaiketa hau azkenengo muturrera arte joatarena eta dauden erantzunkizunak sautu daitezena. Bestalde batetik salatu nahi duguna da bere garaian ertzaintzaren interbentzioaren alde jokatu zuten guzti horiek momentu honetan izilik mantentzen direla. Arartekoaren txostena argitaratu taste betera. Bere garaian alkatea buru lehendabiziko adierazpenak egin zituzten errekalden gertatutakoa salatuz eta orain izilik mantentzen dira. Iziltasun susmagarri bat gure ustez. Batez ere daukagun alkatearekin. Bera, izenburu argi, handi eta azkarrak ematera ohitua dagoen alkate hori momentu honetan izilik mantentzen da. Hori salatu nahi dugu, berarekin batera, beste alderdiek ertzaintzaren jokabidea babestu zuten beste alderdiak izilik mantentzen dute bere posizioa eta gure ustez izilpen horrek zaurituak izan ziren pertsonak eta Rekaldeko auzoa mespresatzea suposatzen du. Mespresu horrekin jarraitzen dute Rekaldeko auzoarekiko. Zentzu horretan bildu berrezten da bere garaian eskatutako Aresen dimisioan bertan iruditzen zaigu orain konfirmatzen dela bere garaian esaten genuena eta gainera jakin badakigu ertzaintzan jokabide hau jokabide politiko bat dela gure hirian azkenengo hilabeteetan ondorio larriak izan dituena. Horregaitik Aresen dimisioan berrezten da.